10 egun pasatxo da mazkiu etxian, eta hasieratik udala eta auzodalan lehentasuna izan da zaintza saria antolau eta martxan jartzia. Egun hauetan ze azpimarrauko genuken? Dudai gabe, elkartasuna eta lankidetza. Zaintza saria antolatu eta jaso deun erantzuna izugarrixa izan da. Astebete baino denbora gutxian 90 herritarrek osautako voluntario saria osatu deu, eta esango eta osatu deu, ze danon artean indeu, bai herritar, udalangile, udalordezkari, gurutzegorria, danon artean. Zaintza sarian helburua, egoeraik aulenian aurkitzen dian edo egoera aulenian dauden herritarroiei laguntza eskaintzia da. Hortako, udalan aldetik 6 langile ari dira 75 urtetik gorako herritarrei deiak iten, euren beharrak zindian identifikatzeko. Zeolako egoera baten, elikagaita botik ez gain, laguntza edo sostengu emozionala edo telefono dei simple bat ere beharra bilakatzen diazta. Elkartasuna eta lankidetzai esker, erronka handi honi aurre egiten nahi gea, danon artean, eta horregatik zentzu hontan poza eta harrotasunare transmititu nahi dizkizueu, jaso deun erantzunagatik eta baita ere danon artean osatze deun komunitate hontaz arro gaudelako. Oraindikan konfinamentua ez da bukatu, eta horregatik ere animoak bialdu nahi dizkizuegu, beraz zorionak, eutxi animo horri eta eskerrik asko.